Bada, iritsi gara ibilbidearen azken puntura, Antiguako elizara. Izeba kontatzen zidan hemen bazegoela santu bat, eta santu hori ikututa, burua argitu egiten zitzaizula, ezta? Azterketa bat bazenuen, edolako gauza bat, santu horri musua eman eta burua argitzen zala. Orduan nik gauza bera egin nuen, liburua idatzi baino lehen, Bilbao idatzi baino lehen, santuari eman nion musutxo bat, eta begira zer atera den gero, ez? Liburua atera da, ibilbide luzea egin du, baita munduan ere, baina nik egin dudan gauza bakarra izan da horixe. Etxean entzundakoa, herrian entzundakoa, gure tradiziotik jasotakoa, moldatu eta zuei eskaini. Bueno, espero dut gustatu izana eta ondarrun esaten dugun bezala, matxe-matxe.